Eguardion esango dugu, ez da? Bueno, uste dut askok eta askok esaltzera zuela, beste banaka batzuek ez. Begira, ni neu Maria Xularrañaga naiz, eta ze esango dizuet? Ikusten duzu hor nagola askoz gazteago, bai? Eta bulego horretan, urte asko pasatutako emakumea, eta uste dut ordoak ere bai, gauzak egingo genituen ondo, beste batzuk esan ondo, baina pentsatzen dut denbora eta gogoa beti jarri izan dugula lanbide heziketan zuzendaritzan ibili garen nik uste dut guztiok, bai? Nola, 125 antolaketan parte hartzen dudan, niri ere tokatu zitzaidan, ekitaldi honetan parte hartu behar duzu. Ni zergatik, zeren aurretik ere zuzendari asko egon ziren, eta geroztik ere bai, baina niri tokatu zitzaidan da hemenago, bai? Ni ze esango dizuet, nik aipatuko dut pixkat nire esperientzi personala. Eta zan, innovazioa, produktu estrategikoak, zer egiten duzuen, bai? Eta hemen, ezakit hor dakagu niko, nik uste du zerbaitez, arro baldimanago da lanbide heziketan lana egin dudalako. Lanbide heziketak niri asko eman dit. Eta esaten dut bihotzez. Eta lanbide heziketan zerbait egin baldin badegu sarean lana egin dugu. Eta sailburu ordetzak aurrera botatzen zituzten proiektu estrategio egiten MEKA eta IMH alza neurrian lehenengo filan egoten ziren. Orduan nik ez dut hitz egingo produktu estrategio horietaz. Hitz egingo den nire iritsiz ze gauzetan izanean kasi pionero. Ulertuta, ez da? Bale. Hor ikusten duzue beste bi argazki, ez da? Horrekin zen nahi dut plasmatu. Nahi dut plasmatu alde batetik ekipoa. Nik benetan, ez dakit zer izan ezen, baina benetako lagunak, benetako ekipoak ez banuen eukiko, enitzak ezer izango. Hori alde batetik. Beste aldetik nahi dizuet ere azaldu, ikusten duzu hor nahiko emakume gaudela. Ni lanbide heziketan sartu nintzen, señorita Anita aipatu dugu badeno. Señorita Anita nik ordezkatu nuen, are jubilatu zen, da ni sartu nintzen. Eta sartu nintzen Elgoibarko klaustroa, ni askoitia da, erderaz, etzakiak, ikasketak erderaz, baina nire burua dana zan euskeraz, oso klaustro gelduna, oso gizonezko betetako klaustroa, eta holaxe urte askotan lanbide heziketa izan da gizonezko klaustroa. Eta irakaslegoak ere administraritza eta horrelako zerbitzuak sartu arte oso gizonen presentziakoa. Eta zergatik ipintzen dut hori? Zeren enteratu nintzen, hemen dago ikaslanekua, ikaslanek antolatu zuenean ez dakizan 25 urtekoa edo ez dakizer, konbidatu zidaten kursalean mainguru baten parte hartzea. Eta geunden Elona, eta geunden Juanjo Álvarez eta ni neu. Eta esan nion gainera, orduan presidenteari. Eta zergatik deitu diazu ebaneri hemen mai honetan egoteko. Eta zantzian, zu izan zara Gipuzkoko lehengo emakumea zuzendaria. Orduan jakin nuen. Orduan, nahi dizuet esan, alde batetik FPn oinartez da ipatu, baina FPn ere euskararen presentzia gehitzea bildurgarria izan dela. Eta gero beste aldetik emakumearen presentzia asko handiagoa, eta nik uste dut azkeneko urtetan egona izenean zuzendari emakume asko eta asko zaudela. Eta hemen daukagu, alaitz, bera ere IMH-ko zuzendari emakumea. Bale? Bueno, begira, gai hauek tratatuko ditu, baina zuzenean joango naiz, bai? Lehen aipatu dugun bezala, 1991. Geunden, 3 famili profesional, eta 3 horietatik, IMH junitzen zaigu. Onartu behar dut. Nik hasieran ez nengoen horren alde. Esaten nuen, administratitzoko ikasleak ere fabrikazio mekanikoan kolokatzen dira. Zergatik banatu behar dugu. Denborak erakutsi dit, hori ez basurengo. IMH-ek ez zulekela lortuko, Joseanek esan ditu lorpen horiek. Baina hasieran gogorra izan zen. Zeren, bize konsejeriatik asitzen zaigun esaten, ez administratibo joan behar duzu universidad laborala. Lehengo aldiz sartu nintzela zuzendari taldean. Zuzendaritza hartu zuen garai horretan Estaniso Ziralde eta ni sartu nintzen zuzendari orde.
Bueno, handiken pixkatera ze pasatu zen, eta ere goitzik, etorri zitzaigun desan ziguten, hemen institutua da, batxilergo institutua, eta hau meka, betiko meka. Eta esan ziguten, batu behar duzuen. Aizue, egun ginen 12 urte. Ni zuzendaritzan, nintzen danake, porque ego teknikara junitzen, baina aizue, niretzat izan zen, kriston ekarpen eundiko zuzendaritza. Hemen zuzendari zegoen Txarli, ni zuzendari orde eta hemen, kriston ekipoa. Orduan, zer egin genuen, gero aipatuko dut, banaka batzuk, baina asierto hundi bat izan zen, garaiaretan batuketa hau. Bueno, eta oin zer egingo dut? IMH juntzan, gure eskolan lokalak soberan zauden, eta hasi behar genuen pentsatzen, eskaintza zabaltzea. Hor, ikusten duzue puntos suspensivos, eta gero, ingo zuzendaria den, berize komentatuko digu, momentu honetan, zer dan meka lanbide eskola? Zeren, aipatuko ditun, datuak, irakaslenak, zikloenak eta bar, oso handia dira, bai? Orduan, nik aipatuko ditut, biretan, bi ziklotan izan ginenak, pixkat aurrerakoisak edo lelenak. Bata izan zen modulo de komerzio, aizue. Beti izaten zen, Euskal Herrixan, bagenekiela gauzak eitzen, baina saltzen ez genekiela. Eta orduan pentsatuko, zergatik ez dugu montatzen komerzio, vendedor, maila horretan ziklo bat. Horra gertzen da, estaniz osinalde, goratzen zarete, izajoa hilda dago, eta horra gertzen da, eta bestean ere bai. Hau zer izan zen? Hau izan zen, gu beti alegindu gara elkarlanean lan egiten, ezta? Eta honetan eduki genuen delegado de komerzio, hor dagoen tipo bat, pila bat lagundu zigun, eta izan ginen Euskadin lelena montatu genuen hau. Eta nik uste dut, FP-ko administratiba arloa zaukaten guztia pasatu zirela gure gelatik ikustera eta kopiatzea. Noski baiez, beste guztiok egin duguna beste espezialiadekin, noski. Eta zer montatu genuen? Montatu genuen, eroski bat bezala, bere piperpotikin, baina noski piperrak ere ez, eta produktu guztiekin, bai? Eta horrez aparte, aurreratu egin ginen, zeren orduan dendatan ez zegoen kodigo de barras. Guiak kodigo de barras geneukan, la pistolitita, dana geneukan informatizatuta. Eskabaratea kalera begira, banaka batzuk igual gogoratuko zarete nola eskolan sarreran kristalaietan eskaparatea genitxun. Hau da, izan zen oso aurrerakoia. Eta baita ere lortu genuen hermanamiento bat Burdeoseko instituto batekin. Horren ondorioz, gure iritsiz, izan zen lehengo aldiz Europako proiektuak, ez proiektu europearra, baina bai hermanamiento ondoren indako interkambioak, bai? Orduan, hau izan zen oso berria. Beste bat nahi dizuedan aipatu, eta hauek ez dira importantenak eta estrategikoak, baizik dira, hauetan pioneroak izan ginen. Bata izan zen modulo de salud ambiental. Modulo de salud ambiental esan dizuet, institutuarekin kriston harreman hona elkiren duen. Eta han zegoen departamento bat biologiakua, eta departamento horrek montatu zuen ziklo. Oso kolokazionak, lehenengo urtetan oso ondo, baina gero ze pasatu zen? Jende hori, hasieran kolokatu zen hain ondo, gero teknikoak, hau da, ingenierioak hartu zioten. Ulertzen diazue, hau da, los ingenieros cogieron el trabajo de lo que realmente debían ser los técnicos de salud ambiental. Entonces, ¿qué ocurrió? Que ze gertatu zen, tekniko guriak hasieran oso ondo kolokatu ziren, baina gero kostatu itxasitzaion kolokatzea. Bai? Orduan juntzan, murrizten eta desagatu intzan. Baina ikusten duzu hemen izo 14.000, izan ginen lehengo ikastetxe publikoa hau lortu genduena. Eta zergatik, zeren modulua ere izan ginen, eta bestaldetik automusioko. Zer nabil? Eta marrean bukatu beharko genuen nagusiena ere bai. Hasi, naiz ez dakit. Ostra! Bueno, hori, 14.000 ere gero izan ginela. Bueno, deitela ipatu du Amaiak, bai? Eta bakarri, komentatu hausia izan zala. Emprendizajeak erekin lotuta,
bueno, zentratuko naiz metodologietan. Metodologietan, aipatu nahi dudana da, metodologi desberdinak, baina, pasatu dan transparentzia ez da ona. Así que, metodologietan, bata nahi genuen aipatu enpresa simulatua. Ez dago hemen, baina enpresa simulatua da baita ere Euskadin lelena izan ginen. Eta zer da enpresa simulatua? Jangoiko jakingo noiz montatu genduen. Enpresa simulatua da, Aguas Alzola hauxe gainera, hauxe. Enpresa montatu genduen, Aguas Alzolara junginen, eskatu genizkion bere datu internoak, zema langile, zema salmentau da, bere informazioa ikasi genuen, eta hori trasladatu genuen a la realidad del aula. Fizikoki gure ikasleak ez zuten hau saltzen, baina honen inguruko gauza guztiak gelan ikasi beharrean tailer horretan ikasi zuten. Eta hori zen metodologi bat ekarri genuena Bartzelonatik eta gero, egin zen danai Euskadi mailan zer egin zen. Beste metodologi bat eduki genuena, eta hemen dago Jesus Bilbao, eduki genduen Jesus Bilbao eta Eneko Kortabarria zabiltzan mundu honetan pixka lantzen. Guri interesatu intzitzaigun idea hori eta hasi ginen, bai soziosanitarian. Eta baita ere, aurrezkuntzan, kurrikulum barruan, ekartzen genitun teknikoak erakusteko gure ikaslei ze onura ematen dien animaliak beraien egoerari. Adibidez, segun ze egoerari, ikusten dituzue, demostrauta dago, hobekuntza asko ematen diela. Eta hori ere martxan jarri genuen. Hau ere nahiko nuke aipatu. Honekin nahi dizu edana esan, hau proiektu honek ez zuen erten, baina ez dugu esango erten diguna. Esan hau eta proiektu hau zer izan zen. Ikusten badezu hau Elgoibarko ospitala da, ospital berria. Eta gugan minen Osakidetzako, Barrenako gerentearekin praktika zirela, gero harreman personal ere bageneukan, eta esate genio, tenemos problema, porque queremos ampliar ciclos y, lógicamente, el Departamento de Educación dice que no hay recursos para todos. Eta, de hecho, técnico de imagen para el diagnóstico, legindu ziren pixka kapitaletan da jartzen. Eta guk esan genuen, eta guk zergatik ez, geneukan estudioak, ze empleo zegoen, ze dana, bai? Orduan, hasi ginen lanean, eta Osakidetza a muerte. No solo a muerte, sino que ya destinatu zituen hasta gelak nahi izan ezkero, teoriko-praktiko horiek eitxiko, gauza zikoan oso aurrera. Zan un poco estilo dual, o como un MIR de FP. Era una cosita así. Eta, eman genion pixka forma, eta falta zan akordioa egitea bizekonsejeria eta Osakidetzakin. Osakidetza oso presegoen eta bizekonsejeriak momento batetan atzea egin zuen. Hor gainera, Osakidetza gelditu zen un poco así, porque berak hemen, esan da sakan, zer proiektu izan zezaken eta bat. Baina hau izan behar zuen proiektu oso ona eta oso estrategikoa, ez zen izan posible aurrera matea. Proiektu Europearratan zer zango dizuet? Proiektu Europearratan meka. Baina meka maila guztitan. Ez leno, baizik enoen ere, hor dakaguen ara. Hau da, Susana Mantzizidor hemengo askok ezautzen duzue. Susana Mantzizidor izan zen, nik zuzendari orde izan izena, alboan, Jesus, zematordu alkarrekin egin dugun pertsona bat. Eta Susana Mantzizidorrekin egin den du nire ustetan lehengo proiektua. Eta esango nuke, igual IMH, baina ez dakit, porque nik uste dut gu hor, porque esan, hemen nunbaitek jartzen du, berdin da, baina nahi zuet esan, eukiren duela aukera, hogei zuzendari etorri zitzaizkun Belgikatik, Alemaniatik eta Holandatik. Zein godeu, haber nahi genuen hartuta, hartuko ditugu. Antolatu genien egisa zan 15 egun, ez zan izen broma. Orduan hierriarrak eta gazte-gaztea ginen.
Eta gero gujun ginen, baina gujun ginen ari gara hitz egiten Iñaki Mujika, el director de no sé qué, el director de no sé cuantos, bai? Orduan, bueno, eta gero, teknikan da juntza Jose Luis, gero Elola, eta bueno, hola itzen diate. Aizue, bueno, gero proiektu pila bat ditugu udaletxearekin eta bat, eta gauza bat konturatu naizena ere bai, ikastetxe bezala, bi ikastaro antolatu genituen en el ikastaro de verano, cursos de verano en la Universidad, eran el Palacio de Miramar 2008 y 2010, eta emprendizajean aurretik eindanakan ere bai esera. Bueno, eta eskerrik asko ikusten duzue, dan aldatu didala presentazioa, eskerrik asko guztioi eta benetan, gora Elgegarko Lanbide Heziketa.